Baiatz elkartea, duela 25 urte hasi zen erakunde bat da, Baionan kokatua. Ipar Euskal Herriko idazleak bildu nahi ditu argitaratzeko beren lanak eta azken batean idazle berrien sortzeko. Hori da betiko nahia Ipar Euskal Herriko literatur tradizioaren ume bezala, gara ere pixka bat. Euskal Herri guztiko biztanda hizkuntza partekatzen dugu, bena nahi duguna da gure tokiko espresioa batez ere gure euskalki aberatsen ahalbideak baliatu horretarako. Eta biztanda, Ipar Euskal Herrian pentsatu behar da, Lapurdi, Benafarroa, Zuberoa, beren berezitasun, historiarekin hor direla. Eta hor ere sortu zela Iparraldeko eta Euskal Herri guztiko literatura klasikoa. Horren garantzia jakina da Euskal kultur munduan. Lau mendez, orain ahulagoa gertzen bagara ere, uste dugu Euskal literaturak baduela etorkizun bat eta berdin ere obra nagusiak lehen asularrak egin zuen bezala, berdin sortuko direla gure eskoldean.